Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailaren eta astearen lehenengo eguna da eta elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, hemen platoan Xabier Olazabalekin egongo gara. Xabierrek NAK jaialdiaren 11. edizioa aurkeztera dator eta honen inguruan arituko gara berarekin. Baina elkarrizketa honekin hasi baino lehen, goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, baina 1813ko irailaren batean, San Miguel Zubiko gudaldia izan zen beran, frantziarren eta britainiarren artean. Donostia bezperan ingeles eta portugaldarren esku erori eta San Martzialen gudua galdu ostean Napoleonen armadak Lapurdira egin behar izan zuen erretirada. Urte batzuk beranduago, 1911ko irailaren batean, 5 emakumeek Japoniako emakumeei zuzendutako lehen literatur aldizkaria argitaratu zuten, Seito izenekoa. Japoniako mugimendu feministaren sustatzaileetako bat izan zen eta agintariek debekatu egin zuten arren, arrakasta handia izan zuen. Gero eta joera erradikalagoa hartu zuen, 1916an ixtera behartu zuten. Egun berean baina 1969an Espainiako poliziak Iñaki Kijera Zelarain Donostiarra hil zuen tiroz errefuxiatuen aldeko manifestazio batean. Gaztea hartatzera gerturatzen zirenak kolpatu zituzten. Gerora Frantziako gobernuak errefuxiatu politiko estatusa ukatu zien euskal ieslariei eta haien aurkako gerra zikina hasia zen. Eta bukatzeko 2001ko irailaren batean, zuzen ekintza taldeak Euskal Herrian autodeterminazio erreferenduma egiten ari zela irudikatu zuten Tuterako autobideko ordainlekuan. Jai giroan egiten ari ziren antzezpenaren baitan, ordainlekuen atarian erreferendumaren nondik norakoak azaltzen zituen eskuorriak banatzen ari ziren hainbat ekintzaile, NBko soldadu ez mozorratutako beste batzuk gune desmilitarizatua deklaratzeko lurraldea zaintzen zuten bitartean. Ekintza hasia eta ordu erdira Guardia Zibilaren burua bertaratu zenean, hasierako nahasmenduan, bidea oztopatu zien soldadu mozorratutako ekintzaileei agur militarra egin zieten, baina berehala gunea desalojatzeari ekin zion. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Mahats bilketa kalitate bikaineko 40 milioi kilo biltzeko aurre ikuspenarekin abiatu da Nafarroan. 10% murrizketa dakar, iazko kanpainarekin alderatuta. Ekoizpen gehiena mahats zurien barietateei dagokie. Ardoaren kofradiak Txutxin Ibañez musikaria bereizten du pregoiari gisa. Argazki nagusian, Rosierrek Dimitziren aurka jokatuko du bakarrik, espainolen aurka Osasunak alferrik galdu zituen 3 aukera argietako batean. Honen titularrean, punteriarik gabe. Osasunak ez ditu aukerak aprobetxatu, penaltia du eta espainolen aurka galdu du. Goiko berrietan, batetik Razkin nagusitu da Artzai egunean. Bestetik eslabak erdiaroko pasabidea ireki du. Eskuin aldean dauden berrietan, batetik kamioigile batek 600.000 euro ordaindu behar dizkie 45 garraiolariri. Bestetik Nafarroa berrikuntzan buru. Jarraian Foru Erkidegoa goiziarrena da ikasgeletara itzultzean. Gainera, Sumud flotilla globala Gazara abiatu da, Israelen blokeoa hausten saiatzeko. Azkenik Bin Garden aginte kolpea itzulean.
Diario Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako jatorri deiturako mahats bilketan 85 upategi eta 2000 mahastzain daude. Aurten uzta laburra izatea aurre ikusten da, baina kalitate onekoa. Irudi nagusian Enzo Boiomo Edu Espositoren aurrerapena eragozten saiatzen ari da. Honen titularrean aukera galdua. Osasunak gol aukera argiak alferrik galdu ditu Bartzelonan. Erdiko berrietan, batetik Erresuma Batuko enbaxadorea Espainian den Alex Alisen arabera. Nafarroari komeni zaio elikagai akordio bat azkar ixtea. Bestetik, altzorriz izango da PSN-ren bozeramailea justizian eta barne arazoetan. Goiko aldean dauden berrietan, batean, Uharte Arakilek Artzain bizitza ospatuko du Artzain egunean. Bestean, On Fire flamenkoak agur esan du iratxo astearen ondoren. Gara egunkarian, titularrean, Ontzidia Gazara abiatzen da blokeoa hausteko asmoz. Bartzelona eta Genoako portuak Israel Gazaren kontra setiatu zuen ontzidi solidario berriaren irteeraren lekuko izan ziren. Astean zehar, ontzi gehiago batuko zaizkie. Argazki nagusian, ardi bat ikus dezakegu. Honen titularrean, ataka zailean dagoen sektoreari gorazarre. Uharte Arakilek 57. Artzai eguna ospatu zuen atzo. Jose Mari Ustarroz zena oso gogoan izan zutela eta egoera zailean dagoen sektorea omentzeko xedez. Erdian dagoen albistean, Maili Isasi Azkarraga Labeko idazkaritza feministako arduradunaren arabera. Sektore feminizatuetako borroka inspirazio iturri izan da. Eskuinaldeko bi berrietan, goikoan Aritz Intxustaren erreportaia dugu. Sute boladatik ikasteko datuak. Behekoan, Atletik gailurrean dago eta Osasunak galdu egin du Espainolen aurka. Euskal Herria Irratiari dagokionez, titular nagusian ikasturte politikoa abia da Nafarroan. Maria Txibite lehendakariak agerraldia igaragarri du Nafarroako parlamentuan lehenengo bozeramaileen batzordea egingo dute. Eskuineko berrietan, goikoan, esku hutsik. Gizonezkoen osasuna esku hutsik itzuli da Bartzelonatik, Espainolen kontra bat eta huts galdu eta gero. Talde kataluniarra hobetu ari zen, baina gorritxoek ere ez zuten jakin izan haien aukerak aprobetxatzen. Garbiena partida bukatzear zela katenak izan zuena berdinketa lortzeko. Behekoan ikerlaria den Irantzu Zalbaren arabera, produktu azitu zaporetsuak lortzen ditugu, elikagai industriako hondakinak aprobetxatuz. Nupeko Isfood Ikerketa Institutuak elikagai hartzitu berritzaileak garatzen ditu, tokiko hondakinak baliatuz. Konbutxa bezalako edariak eta miso edo shiokoji pastak egiten dituzte. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, astelena eguraldia aldakorra izango da. Zerua tarteka hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparrada batzuk bota ditzake, baina beste une batzuetan ostarte zabalak irekiko dira. Barnealdean iparraldeko haizea ibiliko da, kostaldean ipar-mendebaldetik joko du eta zakarra izango da, batez ere arratsaldean. Temperatura maksimoek berdintsu jarraituko dute, 21 edo 22 gradu inguruan. Asteartean hodeiak ugariak izango dira oraindik, baina erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusi izango direnez goizetik aurrera ateri eutsiko dio. Goizaldean, Kantauri isurialdeko zenbait lekuetan euri txikia egin lezake. Goizean hegoaldeko haizea ibiliko da, arratsaldea aurrera joan ahala iparraldera aldatu joango da, kostaldetik hasita. Temperatura maksimoak igo eta 25 gradu ingurukoak izango dira. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Xabier Olazabalekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, zer moduz, ongi.
Bueno, NAK izeneko jaialdiaren 11. edizio orkestera zatoz, ezta? Iruñean ospatuko dena. Bai, hala da, lan asko egiten dugu jaialdia aurrera ateratzeko, eta bueno, espero dugu Iruñeko ikusleak ongi hartuko gaituela. Eta bueno, azaldu guzu pixkat zer den NAK jaialdia, noiz sortu zen? NAK jaialdia garaikideak, musika garaikidearen elkarteak sortzen duen jaialdi bada. Garaikideak elkartea esango dugu ensemble bat dela, ensemble garaikide bat, musika kontemporaneoa edo musika garaikidea jotzen dugun ensemble bat gara. Ensemble batek esan nahi du, hainbat instrumentista eta hainbat konpositore elkartu garela, gure artean, obrak, proiektuak, kontzertuak aurrera eramateko. Hasiera batean, 2010, 2011, garren urtetik aurrera lanean ari garen ontezkeo, eguneko kontzertu bat izaten zen, Karo, jendeak ez gintuen ezagutzen, subentziorik ez zegoen, eta orduan aurrera hasteko modu bat izan duzen. Gerora ja, okerrez banaiz 11. edizio baldin badugu, eta urten 2025, horrek esan nahi du 2014 urtetik aurrera, Nafarroako musika garaikidearen jaialdi bat antolatzen hasi ginen, non etzen egun bateko kontzertua, baizik eta kontzertu sorta bat, kontzertu ziklo bat. Hori da azkenean NAK jaialdia. Musika garaikidea bakarrik programatzen duen, Iruñan programatzen duen, kontzertu sorta bat. Eta ideia nondik daktor, ezakit zuek sortu zuen, edo non baitetik ikusi duzuen eta esan zen dute, ez egoaia, goazen egitera Iruñean. Ideia azken finean gure baitatik atera da, ez? Esan dudanez, garaikideak elkarteak aspalditikan zeraman lanean musika garaikidearekin batera, eta esan ginen, kontzertua urtetik urtera garrantzitsuagoa da, gero eta musikari gehiago gaude, gero eta konpositore gehiago gaude, telekomunikabideak ere arreta gehiago jartzen digute, eta Nafarroko gobernua edo Iruñeko udala, gero eta subentzio gehiago bekin laguntzen gaituzte. Orduan zergatik ez zerbait handiagoa egin. Komunidade autonoma askotan hori gertatzen da, ez? Nola ez, Eusko Autonomia Erkidegoan gertatzen da, Aragoin gertatzen da, Valentzian askotan edo ensemble desberdinak daude, Madriden, Bartzelonan eta bar. Eta esan ginen, Nafarroan ez dago horrelako ensemble bat. Goazen gu geu izatera, sortuko dugu, lan egin dezagun, lan asko, eta aurrera. Eta izena, NAK, nondik dator? Ezin esan, ez baitakit. Hori gure arduradunari, Jolanda Kanposi otu izango zitzaion, eta holaxe gelditu da, ez dakit nondik datorren izena. Agian hori Nafarroa... Bai, izan daiteke. Baina esan dakoan, tamalez, gutxi gara elkarte hontan edo NAK jaialdiaren barnean euskaraz egiten dugunak ez gara horren beste, eta ez dut uste euskararekin horrelako erlaziorik daukanik, tamalez. Eta nolakoa izan da ibilbidea jaialdiarena 11 urte hauetan? Gorantzakoa izan da. Esan dudan bezala, justu kontzertu txiki bat egitetik, eta txiki esaten ari naiz, 4 musikari, 4 sokazko instrumento kuarteto batekin, eta hainbat konpositore, 4, 5, 6 bakoitzak obra bat idatzita kuarteto batentzako, kontzertu bat uharteko arte garaikideen zentroan hasitik, gaur egun lortzen dugun festival honetara, ez? Nik ez dut NAK ibilbidean bakarrik arreta jarri nahi, baizik eta gure elkarteak, garaikideak elkarteak, esan dudan bezala, 2010 garren urte ingurutik egin duen jaialdi guztia azkenean NAK ibilbide honen beste pauso bat baita. Bai, orain hortan zentratzen gara gehien, horrek daukalako guretzako garrantzia gehien, baina ibilbidea erabat gorantzkoa izan da. Batez ere, guk geuk izan ditugun pretensioetan, helburuetan, kontzertu txikitxo bat egitetik, baluarten jotzen dugu urtero, Nafarroko Orkesta Sinfoniko desberdinak deitu egiten gaituzte gurekin jo nahi dutelako, estatu mailatikan ere, hainbat eta hainbat kolaborazio izan ditugu, horrela bai Valentzian, Aragoin, Eusko Autonomia Erkidegoan, eta bar jotzera iritsi gara, eta hori guk geuk hemen NAK jaialdiaren baitan egiten dugun lanari esker izan da. Eta helburuen aldetik, ze helbururekin jaio zen, eta nola aldatu dira hauek, ze gintzuk dira gaur egun? Nagusiena musika garaikidea zabaltzea da. Ematen du musika garaikidea elitista dela, musika garaikidea itxusia dela,
baina ez du zertan horrela izan. Eta horregatik jaialdi honek hainbat kontzertu eskaintzen ditu biztanle guztiarentzako sarrera doainikoa delarik. Bai, hainbat zibiboxetan kontzertuak eskainik esandakoa sarrera librea da, bertara joan eta eseritzea nahikoa da. Naiz eta gero badauden beste kontzertu batzuk, ja entidade gehiago dutenak edo guretzako garrantzitsuak dutenak, non sarrera ordaindu behar den. Bale, batez ere baluarten egiten direnak, baluartek bestitu desente eskatzen du, bertan bere instalakuntzak erabiltzeagatik, eta bueno, pues, sarrera bat ordaindu behar da. Baina bestela ere, gure helburua hori, musika mota hori, eta esparru guztietako musika, bai, garaikidea, pues, beste pentsamolde bat izan baldin badezakegu ere, guk nahi duguna da pentsamolde horiek hautsi, beste zerbait sortzeko, ez? Dagoena, prejuizio batzuk edo hautsi, beste batzuk sortu, eta jendeak esan dezan, bueno, pues, esperientzia bat izan dut gustatu zait, edo ez zait gustatu. Baina izu, etxe ondoan daukat, doainikoa izan da, eta ikusten dut hau zerbait serioa dela. Bueno, pues, helburu horrekin. Eta harreraren aldetik nola aldatu da hau? Hasieratik, orain ezakit jendearen harrera hobeagoa dela? Lehendabizi, ahaztu zait esatea, guk ere musika sortu egiten dugu. Bai, ez da bakarrik publikoak musika garaikidea entzun dezala, baizik eta guk geuk ere, musika garaikidea edo gure partitura mordo bat sortu ditugu, ez? Azken finean esan dudan bezala 2010etik urtero programa berriak egiten ditugu, ez dugu garaikideak elkartean behintzat, ez dugu berria ez den musikarik jotzen, hau da, jotzen dugun guzia, guk geu konposatua izan da edo guretzako konposatua izan da, eta hortaz gainera, guretzako ere hau laborategi bada. Azken finean konpositorea bizirik dago, interpretea bizirik gaude, eta gure artean, laborategi baten bitartez, lan egin, elkarlanean aritu, eta gorpuzten ditugu obra hauek. Eta esan duzunez zer aldatu den jendearen ikuspuntutik, nik alde batetik ikusiko nuke ikuslego orokorra, eta beste alde batetik administrazioaren ikuspuntua. Administrazioak ere oso ongi konsideratuak gauzka. Ez dakit nola adierazi, baino Nafarroako gobernua, Iruñeko udala, Zibibox sare osoa, Nafarroako goi mailako konservatorioa, Pablo Sarasate konservatorioa, Joaquin Maia, mundu guztiak babesten gaitu. Horrek esan nahi du, beraiek guregan konfiantza badutela. Alde batetik, instituzionala edo esango ginukena da, esango ginuke konfiantza gorena dela. Beste alde batetik, jendartearen iritzia ere hobetuz joan da. Gu geu esango dugu gure publikoa sortzen aritu garela azken urte hauetan, eta naiz eta baden publiko aditua, konservatorioko ikasle, irakasleak, eta beste komunidadeetatik etortzen den jente berezia, baino hemen Iruñeko jendarte orokorrak ere, estiman gauzkala iruditzen zait. Kontzertu guztia, behintzat, doako sarrera diren guztietan publikoz gainezka egoten gara, dagoen espazioa baino gehiago hurbiltzen da, eta hori oso eskertzekoa da. Eta Iruñeko kulturaren munduan, ze paper dauka jaialdiak? Iruñerriko urteko programazioan 2 festival daude musika garaikidearen ingurukoak. Bata gu geu gara, eta bestea After Cage izeneko beste festival bat, hau urrian egiten da, eta gurea irailan egiten da. Nik esango nuke gurea igual pixkotxo bat handiagoa dela, ez dakit nola esan, azken finean medio gehiago dauzkagu, eta horregatik gehiago entzuten da gure lana, ez? Telekomunikabideetan gehiago egoten gara, gure programazioa luzeagoa da, eta nik uste dut irailean egiteak ere baduela bere laguntza. Azkenen iraila kurtso hasiera da, denak ere, esango dugu udako lozorrotik irten, eta kurtso berri bat astera doa, eta ara, kurtso astearekin batera, nak jaialdia Iruñan da. Bai, igual jendeak denbora gehiago dauka, ez oraindik kokatzen dago. Hori da. Bai, rutina hasi aurretik eta beste, gauz zergatik ez kontzertu batera noa, ez? Gero ja rutinaren gurpilo hortan sartzen garenean, ja ez da horren erresa izaten, baina, guk behintzat, gure espazioa lortu dugu eta pozik gaude horrekin. Eta antolakuntzaren aldetik nolakoa da horrelako jaialdi bat antolatzea? Oso zaila.
pertsona bat urte guzian hortara dedikatzen den pertsona bat badugu, eta gero jaialdia hurbiltzen den heinean, pertsona asko egiten dugu lana. Esango dugu batzuk bolondreski aritzen garela, ez? Gehiago da bolondresa ekonomikoki jasotzen duguna baino argazkilariak, karteldegiak egiten dituztenak, sare sozialak kontrolatzen dituztenak, web orria egiten duena, programazioa egiten dutenak, barneko koordinazioan lan egiten dutenak, esaterako, nik uste dut hurrengo binak jaialdiak gutxi gora bera programazio aldetik itxiak daudela. Aldaketaren bat edo beste egon daiteke, baina normalean urtebete edo 2 urteko aurrerapenarekin egiten den jaialdia da. Naiz eta oraindik diru laguntzak ez dauden, suposatzen da izango ditugula, orduan bai, lana asko luzerako bide bada. Eta ez badituzue jasotzen, zer gertatzen da? Ba, ez dago nahi jaialdirik. Osea, aurretik egindako lan guztia? Bai. Normalean ez digute esaten, jaialdia bihar hasiko da, ez digute gaur esango diruz lagunduko gaituzten edo ez. Ez da horrela, ez? Hilabete batzuetako denborarekin jakiten dugu, baina esandakoak urtetako aurrerakuntzarekin ibiltzen gara, eta, hola da, ez dut uste hori gertatuko denik, esan da bezala, administrazio aldetik asko bultzatzen gaituzte, ez bakarrik Nafarroa mailan, estatu mailako subentzioetan ere, hor mugitzen da diru gehiago, horietan ere murgilduak gaude, eta hor ere oso ongi konsideratuak gauzkate. Hori dela eta ez dut uste, diru laguntzak izango direnik arazo. Eta zer izaten da zaiena, ezakitagean artistak lortzea? Ez, horretarako guk maila interno batean edo musikarien arterako konkurso bat, lehiaketa bat antolatzen dugu, musikari bakoitzak nahi duen guztiak proposamenak bidaldi zaizkiguke, epe baten barnean, eta gero gure zuzendaritzak erabakitzen du, daukagun gaiaren arabera zeintzuk diren programarik egokienak. Eta zer lazio dauka jaialdi hau, adiskidetasunak jaialdiarekin? Azken finean lagun talde batek aurrera eramaten dugula. Esan da bezala 2010-2009 ezkeroztik elkartu garen pertsona multzo bat gara, pertsona batzuk irten, beste batzuk sartu, normala denez, holako denbora luze batean, gertatzen dira, baina esango dugu beti mantendu izan garenak, azken finean laguna gara, ez? Momentu on asko, momentu txar batzuk ere izaten dira, eta horrek lotu egiten zaitu. Beti ere, helburu finko bat daukagulako, ez? Musika egin, musika sortu, eta aldela musika garaikidea ere, esan dudan bezala, Iruña herriari zabaltzea. Eta, aurtengo edizioari dagokionez, irailaren 2an aurkezpena izango da, ezta? Eta, zer daukagu aurtengo edizioan? Aurten ardatza luteria izango da. Luteria berez, instrumentoak sortzeari, edo instrumentoak konpontzeari esaten zaio, eta pentsatzen dugu instrumentu guztiak sortuak direla. Baina ez kotxe guztiak sortuak ez dauden bezala, beti berritzen joaten diren bezala, instrumentoak ere beti berritzen joan behar dira. Azken urte hauetan, instrumento elektronikoen sorrera izan da nagusi. Orain, adimen artifiziala puri-purian dago, oraindik ez dakigu zenbateraino landu daiteken auta beste, zergatik ez hori musikara ekarri. Eta hori eragiteko modurik esango dugu, errazena musika garaikidearen bitartez da. Eta aurtengo jaialdiak egin nahi duena da hori xebera. Gaur egun sortzen diren, azken urteoetan sortu diren eta gaur egun sortzen ari diren instrumentu horiei arreta jarri, erakutsi, ikustarazi jendarteari. Eta zergatik aukeratu zuen gai hau? Musikaren beste alor bat delako. Azkenean musikan pentsatzen dugu soinua bakarri dela, baina instrumento bakoitza egin behar da. Eta historia guztian horrela izan da. Guk eukere naiz eta instrumentorik ez izan, bai, denek badugu, ahotsa, musika instrumento bada. Eta horrekin, karrera profesional bat izan daiteke, eta eskuekin eta soinuak ere atera ditzakegu, baina gure baitan dauzkagunaz gainera beti sortu izan dira. Bi harri izan daitezken bezala, instrumentorik sofistikatuena, prozesu horri jarraikortasun bat emateko. Eta gero, izan dako, jaialdia hasten denean, nola irudikatzen da luteria hau ikuskizunetan? Instrumentuak berak ekarri egingo ditugulako. Hainbat kontzertu desberdinetan, instrumentu berri hauek ikusgai izango dira. Adibidez,
bihar festivalaren edo jaialdiaren hasiera ekitaldian, aurtengo soinu artista egoiliarra edo denak, Xonxil López Galiziarrak, berak sortutako Organscape izeneko instrumentoa, Zibikanen, Pio XII etorbidearen hasieran dagoen kondestable, esango dute, Zibiboxean, Zibikanen, jarri egingo du eta erakutsi egingo du. Eta jaialdi guztian zehar, bertan egongo da, edozeinek ikusi nahi baldu, hurbiltza besterik ez dauka. Interesgarriena argi dago bihar, gure gana hurbiltzea dela, berak azalduko baitu instrumentua nondik sortu den, zergatik sortu den, ze helbururekin eta nola funtzionatzen duen. Eta horretaz aparte, ze beste artista egongo dira aurtengo edizioan, segunetan, orduak... Parte hartzaileak asko gara. Azken finean, 150 artista baino gehiago gara. Kontzertuak ere asko dira, normalen ostegun ostira larun batean izaten dira, naiz eta azkeneko aurte hauetan, aste arteetan ere, kontzertuak programatzen hasi garen, batez ere ikasleen kontzertuak. Baina osotara, 150 ikasle baino gehiago. 27 erabateko estreinaldi izango dira, horrek esan nahi du, espreski, NAK jaialdirako konposatutako 27 obra entzungai izango direla, eta naiz eta NAK-en estrenatuko ez diren, Nafarroa mailan bai estrenatuko diren beste 16. Eta hainbat eta hainbat estatutatik datozenak, Alemania, Japonia, Grezia, Australia, Kuba bezalako estatuetatik datozen artistak izango ditugu. Eta nik azpimarratu nahi nuke dauzkagun 3 alor edo 3 sekzio nagusiak. Lehendabizikoa eta niretzako igual garrantzitsuena dena, nak didaktikoak dira. Horrek esan nahi du, izenak berak dioen bezala, ikasleek jotzen dituzten kontzertuak dira. Eta ez bakarrik goi mailako musika konserbatorioan ikasle direnak, baizik eta aurten lortu dugu, Joakin Maia musikako ikasleak ere, 10 izatetik ja 40 bat ikasle izatera, eta beraiei ere musika garaikidea luzatzea. Bigarren sekzio garrantzitsua NAK Explorer da, bertan hitzaldiak, aurkezpenak, elkarrizketak izaten dira, alor igual pixkoat filosofikoagoa izaten da, gure printzipioak adierazten dira, jaialdiarenak eta baita NAK aurtengo edizioarenak, eta gero bukatzeko kontzertu tematikoak. Kontzertu tematikoa bai dira, musika garaikidearen gaur egun, bai Espainia mailan eta maila internazionalean punta-puntan dauden musikarien kontzertuak, emanaldiak. Eta estatu mailan nola esango zenuke dagoela musika garaikidearen egoera? Tamalez ez da asko ikusten, ez da asko entzuten. Bertan nahiko murgildu egon behar duzu jakiteko zeintzuk diren taldeak, zeintzuk diren festivalak, noiz egiten diren, eta aurkitzeko ere ez da erresa izaten, ez? Azken finean sare bat osatua dago gure artean, eta ze bat eta gehiago murgiltzen zaren, orduan eta informazio gehiago jasotzen duzu, baina publiko orokorrak esango dugu zail daukala horren berri izatea. Bere egoera gaur egun, ez da primerakoa, esango dute hobea izan zitekeen, hau beti diru publikoz lagundua dagoen esparru bat da, eta zenbat eta subentzio gehiago egon, orduan eta proiektu gehiago ateratzen dira. Azken finean, normalean proiektu hauek ez dira errentagarriak izaten, jenderik ez delako joaten kontzertuetara. Eta orduan, diru publikoan nahitaezkoa da, kulturalki, niretzako behintzat interesgarria diren proiektu hauek aurrera ateratzeko. Eta gero beste esparru bat geratzen zen, ez? Ez, hiru esan ditut, lehendabizikoa didaktikoa. Bigarrena, NAK Explorer, non alor filosofiko batetik ikusita elkarrizketak eta topaketak, hitzaldiak izaten diren, eta hirugarrena, kontzertu tematikoak, musika garaikidearen kontzertuak. Hemen bai, esan nahi nuke, 4 kontzertu tematiko dauzkagu, ostirale eta larun batetan egiten direnak. Lehendabizikoan, Reyes Oteo, kompositore, violinista, ikertzaile andaluziarra izango dugu, eta beraren obra asko, baina bereak bakarrik, entzungai izango dira. So 21, Valentziako ensemble, perkusio ensembleak ere bere kontzertua eskainiko digu, perkusio hutsa, baina instrumento pila bat ikusgai izaten dira. Carles Marigo izango da, pianista hau ere bere proposamena luzatuko diguna, eta Edurne Arizu,
akordeoilari, matematikari eta ikerlari nafarrak berea ere bai. Eta nola ez, bukatzeko, guk geuk, garaikideak ensembleak, itxiera emango dio, irailaren 13an, festivalari. Eta publikoaren aldetik, ze publiko mota aurkitzen dugu jaialdi honetan? Zorionez denetarikoa. Esan dudan bezala, publiko orokorra doako sarrera duten kontzertu horietara hurbiltzen da, oso mentalidade iriki batekin, eta, aber ze proposamen dena, gauza bat da, hemen guk dauzkagun informazio folioto hauetan azaltzen dena, eta gero beste bat zerrentzuten den. Horro berena da, inolako aurre ikuspenik gabe, prejuiziorik gabe joan, eta, aber zer esaten didaten hauek. Bat, pertsona adituak ere izaten ditugu, nola ez, interpreteak lehendabizikoz, gu geu ere zerbaitetan jakitun baldin bagara, pixkoa badakigu, eta hirugarrenez, esan beharra dago, administrazioko jendea, politikariak, kultura teknikariak, festival hauek antolatzen dituztenak ere, gero eta gehiago hurbiltzen zaizkigula, nahiko denetarik. Eta hor, nak didaktikoa izatea, esan dudan bezala, Joaquin Maia Musika Eskolako 40 musikarik, baino gehiago parte hartzeak esan nahi duzu, beraien familiak ere, hurbilduko zaizkizula. Hori guretzako oso positiboa da. Eta lehenengoz hurbiltzen diren pertsona horien feedbacka, ezakit nolakoa da, ze jaso duzue normalean? Normalean ez dute jakiten zer uste, ze iritzi izan zeren. Behin bakarrik etortzen baldin bazara, kontzertu baktera bakarrik etortzen baldin bazara, informazio gutxi duzu. Baina, bizpairu aldiz etortzen baldin bazara, edo 2 urtetan jarraian etortzen baldin bazara, normalean emaitza positiboa izaten da. Ikusten delako lana serioa dela, eta kriterio bat daukala. Orduan, gustatu dakizuke edo ez. Baina, zentzu bat ikusten diozunez, errespetatu behintzat egiten da. Eta jendeak normalean errepikatzen du urtez urte. Bai, horregatik urtez urte gure ikoslegoa onditzen ari da. Eta hori da gehien betetzen gaituena. Eta, gogorarazteko, bihar hasten da, ze ordutan, non, eta... Bihar Zibikanen, esan duan bezala, Pio 12. etorbidearen hasieran dagoen leku publikoan, arratsaldeko 7:30 okerrez banaiz hasiko da, bertan, gure lehendakariak Yolanda Camposek ze ardatz, ze testu, zertan oinarritu den eta garen aurtengo jaialdi hau antolatzeko azalduko du, eta gero bigarrenik, esan dudan bezala, Joan Xil López, artista egoiliarrak, bere Organscape instrumentoa aurkeztuko digu. Eta bukaera, irailaren 13an, Baluarten izango dugun kontzertuan, usteut arratsaldeko 7:08 izango dela, guk geuk, garaikideak ensembleak, Joan Xil López, artista egoiliarrarekin elkarlanean sortuko dugun proiektuarekin, emango diogu. Eta, ez dakit programazioa begiratzeko nonbait dezakegun, webguneren bat, Instagram... NAK 2025 Googleen jarrita, edo zen bilatzailetan jarrita, web horri oso bat dedikatzen diogu 12 egun hauei. Orduan, nahi duenak, bertara jotzea besterik ez dauka, euskeraz ere informazio dena badago, ikusgai eta irakurgai, orduan, mesedez, hurbildu eta gozatu gurekin. Eta zer da espero duzuena edizio honetaz? Ongi pasatzea. Musikak beti ere ongi pasatzeko helburua izaten du, eta aurtengoan ere ziur ongi pasako dugula. Esan da bezala, hainbat eta hainbat momentu izango ditugu, bai txiki-txikienkin lanean hasi, erdi mailako edo goi mailakoak izateko bidean dauden ikasleekin ere kontzertuak, elkarrizketak, profesionalen kontzertuak, denetik pixkatxo bat izatearekin, segura ongi pasako dugula. Eta zer esango zenioke jendeari hemendik animatzeko? Esan bezala, hurbildu. Gure programazioa ikusi, web horrian sartu, eta ikusi benetan interesatzen zaizuen zerbait baldin badago, hurbildu, bai doako kontzertuetara, sarrerak ordaindu behar diren beste batzuetara ere bai, baina inolako prejuiziorik gabe, aurre ikuspenik gabe, joan, beti ordutegia atsegina izaten da, etxetik hurbil daude denak, eta aber zer kontatzen duten, denak ere propuesta edo proposamen oso landuak direlako. Hemen ez da etortzen inor, ez daki zeinen laguna delako. Ez, hemen lehiaketa batean parte hartutako jendea da, esan dudan bezala,
4 kontzertu tematiko dira, eta gure proposamenak beti 150-150 gora izaten dira. Orduan oso ongi aukeratutako kontzertuak izaten dira, eta hurbiltzeko, inolako beldurrik gabe, aurre ikuspenik gabe, etorri eta ongi pasa. Eta, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait utzi dugun hortik komentatu Bai, pues, gabe. jaketa aukera daukadan, pues, gure laguntzaile guztiei eskerrak eman, ez? Esan dudan bezala, hau garaikideak elkarteak bultzatzen duen festival bada, baina pues, Iruñeko udalaren Zibibox sareak izugarri laguntzen digu, Nafarroako gobernuak ere diruz laguntzen du, eta gero kolaboratzaileetan partean ere asko daude. Innova, La Caixa Fundazioa, Nafarroako Kutxa Fundazioa, INAEM, Konservatorio guztiak, Sinfonia Navarra, Baluarte, Donapea, Rio Irati elkartea, Joaquin Maia, asko dira gu laguntzen gaituztenak, eta hoiei, denei nola ez, eskerrik asko. Gure aldetik, jazago galdera gehiagorik, zuri ere eskerrak eman gurera etortzeagatik, eta jaialdia aurkezteagatik, eta zer moduz joaten den aurtengo edizioa. Ongi espero dugu, mila esker zuei ere bai. Ondo segi, Xabier, agur. Eskerrik asko, gero arte. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, agur, bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.